Kaixo lagunok! Aurten ere badator makusi bira! Bai, aurten ere Euskal Herriko 4 hiritan ikusiko gara. Abenduaren 22an, adibidez, Donostian, Kursalean. Abenduaren 27an Iruñan Baluarten. Urtarriaren 2an Bilbon Euskaldunan. Eta urtarriaren 4ean Gasteizen Europa Jauregian. Ikuskizun guztiak arratsaldeko 5etan izango dira. Hori da lagunok eta aurten ere gonbidatu izango ditugu, Begira, Power Rapeko lagunak, Mari Sorgin Estariko lagunak, Guazeneko lagunak. Aizu, ikaragarri ongi pasako dugu. Bera, eta etorri nahi baduzue, sarrerak makusi.eusen dauzkazue. Sartu eta etorri. Hori da, animatu eta oso ondo pasatuko duzue. Bertan ikusiko dugu Zerte! Aio!